Aurkezpenekin hasiko naiz, ondo iruditzen baldin bazaizue, berri izango puntatik hasiko naiz. Marko Galartza dugu, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakasle eta ikertzailea eta doktorea telekomunikazioetan. Bigarrena Edurne Galindez Nafarrate, Mondragon Unibertsitateko Ilernileko koordinatzailea. Hirugarrena Urtzagarai Ruiz, pedagogian doktorea eta EHUko irakaslea. Eta hemen nire ondoan Alex Rayon Jerez, Deustuko kampuseko edo kampus virtualeko zuzendaria, baita Big Datako zuzendaria ere, irakaslea ingenieritza fakultatean eta Deusto Business Schoolen baitan, eta berak esana teknologiaren munduan, ekonomian eta hezkuntzan apasionatua. Bi galdera gidari bidali genituen ere zentzu honetan, azkenean pixkat bideratu alizateko bakoitzaren aurkezpena, batetik zen argitzeko aurrez aurrekoa diren enean, baina nabaria denez online paradigma horretan ere nolabaiteko jauzi txikiak ematen ali direla zein den beraien egungo eskaintza online, alegia unibertsitate bakoitzak ze eskaintza duen, eta gero noski ze aukera ikusten dituzten, ze asmo dituzten etorkizunari begira, ze puntutara ino hau estrategikoa den, ez den, lerro garrantzitsua den, ikusten ote dute lankidetza posible bat euskarazko online unibertsitate berri baten sorkuntzan adibidez, eta nola kokatzen diren horren aurrean, eta bar. Jarriko dizkizut, Marko... Eskerrik asko. Egun ondenoi, Iratxek esan duen bezala, ia baduan aurrera. Behar diozu, piztu egin behar duzu ezkerretik. Bai. Eta hor, berdea jarriko da. Bai. Aurkezpena bezala, webguneko fitxategia jarri dizuet. Doktore kontratatua naiz, eta elektronika sailan aritzen naiz klaseak ematen. Eta mitxe da daukazue, dire irakasgai zerrenda, elektronikaren astapenak, bai analogikoak eta digitalak, bai ingenieru industrialei, teleko eta informatikoei, eta teleko masterran ere azkeneko urtetan despliegue de servicios multimedia. Gehienak euskeraz, elektronikakoa eta azken hau erderakoa. Hau izan da arrazoi bat ni hemen gaur egoteko, zeren orain dela 3 aste gonbidatu zidaten hizkuntza plangintzarako batzordekidea izateko, eta pentsatu nuen, zela garaia unibertsitatearen eskertzea nolabait nire lanarekin, eta lehen bilera horretan, lehen debeziko ekintza izan zen, badago Donostien txarla bat, elkarrizketa bat, eta ez du ere nola erabiltzen dituzun tresna hauek joango zara, eta horregatik nago hemen, euskaraz irakasten dudalako, eta irakaskuntza metodologiko aktiboen eta teknologien erabiltzaile sutsuaren naizelako. Banabil nire ikasgaietan flipped classroom edo blended learning erabiltzen, saiatzen gelako denbora guztia aktibo bihurtzen, proiektuak egiten, eta horregatik nire alde sortu ditute online eduki batzuk. Eta gaur etortzeko ere egun hauetan sondeotxo bat egin dut beste sailetan, zeren nik ezagutzen dute ingenieritzakoa, baina beste departamentu batzutan ere sondeo bat egin dut eta emaitzak onutzak argi ditut. Zer gehiago, Nafarroako Unibertsitateko Publikoaren euskarazko eskaintza 2007tik aurrera, plan estrategikoa onartu zenetik, Gobernu Kontseiluan, hasigia urtez urte gero eta irakas gehiago eskaintzen, badaude 2 gradu osotara euskaraz eskaintzen direnak, aur hezkuntza eta lehen hezkuntza, eta gero beste gradu guztietan irakasgaiak daude. Egiteko oso bat 150, hemen daude zenbakiak, barkatzazuet banabilemen, ohituta aurrean izatea, 150 osotara, bakar batzuk egongo dira duplikatuta, zen grupo ezberdinetan gauza berdinak eman daitezke. Ikasle kopuruaren zenbakia ere galdetu dut, baina ez du denborarik eman entzuteko, ez daukate zenbaki zehatza. Bestalde, teknologikoki badago unibertsitatean, erderaz, Centro Superior de Innovación Educativa, bere helburuak direla e-learninga garatzea eta sustatzea irakasleen artean, eta hori teknologi berrien erabileran laguntzea eskaintzen. Urte hauetan garatu dute batez ere 3 helburu nagusi teknologikoki, bata da Moodle lantzeko plataforma e-learninga erabiltzea denon artean, formakuntza jardunaldiak ere eskaintzen dute erabiltzeko,
UMNA TV ere, telebista estudio moduko zerbitzu bat ere badaukagu, erabili dezakegula irakasleak, bere plataforma YouTube antzeko plataformat hor bideoak eta igotzeko ere badaukagu, bideokonferentzia gela bat, hau izango ziren helburu teknologikoak baditugunak, beraz. Alde batetik, badaukagu irakasgai eskaintza, irakasle kopurua, badaukagu masa lana egiteko, badaukagu gaur egungo tresnak, ikusi ditugunak ez dira horren beharrezkoak, gaur egun portatil batekin askotan nahikoa zaten da, baina unibertsitatean daukagun gure inertzia gustatzen zaigu presentzialak egitea gauzak, gustatzen zaigu ikasleen aurrean hitz egitea, gu izatea erdia, orduen, hau denak dela eta gure online eskaintza ez bakarrik euskeraz, baizik eta edozein hizkuntzan ere, hemen 0,0 bat jarri behar nuen, baina epsilon erabili dut matematikoki zenbaki txikia eta txagarria delako, eta orduen egoera hauxe izango zen. Eta daukagun oraingoz gauza gutxiak edo bakarrak dira irakasleen ekimen pertsonalei esker. Eta hori da pixkat egin dudane, sondeoa, inkesta beste saile batzutan, ez da izan oso sakona, baina gauza gutxi atera da. Badaude, alde batetik nire ikasgaiak, esan bezala blended learning erabiltzen dudalako bideoak ditut online, plataforma berezi batean erabiltzen ditut, eta gradu hauetan euskaraz eskaintzen direnak ere gauza gutxi. Badago ikasgai bat, hizkuntzaren didaktika, eta aurreko gardenkietan formatuen adibide bezala, gehienetan blogak erabiltzen dira, hau ez dakit online eskaintza bezala esan dezakegun, baina liburu edo liburu elektroniko bezala, hauxe nire lagun baten eskaintza erderaz, beste adibide bat, nire sailekoa ere erderaz, bideo batzuk egin zituzten, baina hauek arazoa izan zuten, klasea aktibo egin beharrean ez zuten eskaini gauza atraktiborik eta irakasle gabe geratzen ziren klasean, bideoak zutelako online, eta hauek ere hortxe daude, baina ez dira erabiltzen, eta euskaraz hauxe izango zen irakasgai horren bloga, hizkuntza didaktikarena, izenaren irakaslearen izena, Juan Carlos, ez du goratzen markatu, ez dakit hortagoen, bloga, formatu berezina, bazuten ere mapa konzeptualak ere hor online, ez dakite hauen erabilera zein den, eta nire aldetik, esan bezala, bideoak online egin ditut, YouTube erabiltzen dut hauek argitaratzeko, eta gero ikasleekin lan egiteko, hauxe izango zen erabiltzen dudan plataforma mukantzeko zerbait badaukagu horrezkerrean gure indizea, bideoak ikusteko, badauka plataforma honek aukera bat registratzeko ikasleek egiten dutena, baita zerbait zalantzaren bat edo badaukate, botoi batekin confused ematen dute, edo galderaren bat jarri dezakete bideo horretan, eta nik estatistika hauekin ere saiatzen ari naiz feedback lortzen klasea horretik ikusten dituk ze zalantzak izan duten, ze pausa egin dituzten, just in time teaching edo esaten diotena, horrekin nabiltza, baina esan dutza personalki aktibitate hauek. Aurrean sortu den eskema da, blended learningen eskema, ni saiatzen ari naiz. Gauza pasiboak direla, entzutea, teoria entzutea eta ikastea, klasean egin beharrean, etxera bidaltzen diet, ordenagailuan ikasten dute bere bakarrik, eta klaseko denbora taldean lan egiteko eta nirekin aurrean zeharo aktibo bihurtzen dut. Horren ondorioz daukagun online eskaintza euskaraz txikia hori izango zen, besterik ez. Orduan, banegoen egun hauetan, hau pentsatzen nola aurkeztu horren gauza gutxi euskaraz unibertsitatean, da joan zen astean bidali zuten lehen urratsa, lehen deialdi bat, bidali du unibertsitateak prestatzeko ikasgai optatiboak online formatuan. Edozein hizkuntzarako, baina behintzat gaur aurkezteko unibertsitateak lehen urratsa eman duela, nahiko atzerapenarekin, hobeto geratzeko behintzat, eta hauxe izango zen gure egoera gauza gutxi, baina hasigia gauza egiten suposatzen dut, eta ondorioak bezala esan bezala badaukagu irakasgai, ikasle eta irakasle kopuru nahikoa, tresnak ere gure esku ditu, baina eskaintza txikia oraindik, baina lehen urrats hori eman dugu, eta gainera nik uste dute unibertsitate guztiak behartuta gaudela norabide horretatik segitzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Marko. Edurne, nahi duzunean? Jarriko dizut aurkezpena. Bai, mazaz. Egunon, da lehenik eta behin eskerrik asko, Mondragon Unibertsitatea ere mai hauetara gonbidatzeagatik. Labur-labur gure gaur egungo
lehenengo behintzat gure lehenengo urratsak zeintzuk izan zian, komentatuko dizkizuet, gaur egungo egoera online eskaintza eta euskaraz zein den aipatuko dizuet, eta esku hartan ditugun erronka serioenak zeintzuk diran baita. Gure lehenengo urratsa 2001 urtean izan zen psikopedagogiako lizentziarekin. Bigarren zikloko lizentzia bat zen eta hartzailea kontutan aukita gehiengoa lanean zegoelako online eskaintzea definitu zen. Online eta euskaraz beraz 2001 urtean. Titulazio hau 2012-2013 urtera arte eskaini dugu online eta profesionalei batez ere bideratuta. Urrengo pausu urrats garrantzitsuena 2008 urtean izan zen, urrengo urtetara begira plan estrategikoa definitu bar genuena, erronka estrategiko bezala definitu zen eta MU online, Mondragon Unibertsitatea online garatzea erabaki zen. Eta hortik 2016an gauden momentura arte, izan da egin ditugun apostu eta inbertsio garrantzitsu asko hor joan dira gure online eskaintza horretan. Orduan ikusten genduen bizioa, eta egia da 2008tik 2016 asko aldatu dela, baina bizioan ez den genduen gradu ondoko eskaintza izan barzala modalitate eta hizkuntza ezberdinetan eskaini bar genduena. Orduan, erronka hortatik abiatuta gaur egungo egoera zein dan labur-labur azalduko dutzuet. Hau da, online eta euskeraz daukagun eskaintza ditugu 2 unibertsitate master, 2 gradu, 2 gradura egokitzapen ikastaro, beste titulazio batetik zatu zenean, gradua lortu nahi duzunean, eta MOOC bat euskeraz, plataforma ere euskeraz lortzea izan genuen. Guztira online ditugunak, ez euskeraz, guztirako ikasketak dira 4 unibertsitate master, 4 master profesional, 2 gradu, 9 gradu egokitzapen ikastaro, 2 aditu titulu, hainbat espezializazio ikastaro labur, eta 3 MOOC OpenEDX plataforman. Euskerazkoetan zertxo bait gehiago zentratzen, baina labur-labur baita. Lehenengo diapositiban aurkeztu ditudan titulu horrek zeintzuk diran esango dizuet. Unibertsitate masterrak dira hezkuntza testu inguru, multikultural eta eleaniztunetan, eta berrikuntza didaktiko eta metodologikoetan eskaintzen dana masterra, unibertsitate masterrak, 60 ECTS-koak bakoitza. Graduak dira aurrezkuntza gradua eta lehen hezkuntza gradua, eta honekin batera bebai, 2. gradura egokitzapen ikastaroak. Eta honek daukate, azalpen bat behar dute. Da diplomatura aukiten baduzu adibidez, aurrezkuntza baten lortu dezakezu aurrezkuntzako gradua. Baina diplomatura aurrezkuntzan aukitzen baduzu lortu dezakezu lehen hezkuntzako, beste titulazio batetako gradua baita. Egokitzapena edo gradura bihurtzeko ikastaroa. Eta ikasturte honetan, nahiz eta iaz izan, lehenengo gure MOOC euskerazko MOOCa bota gendun baita, eta kooperatiba gintzako arloan izan zen, arrasteko esperientzia kontatzen gendun bertan, OpenEDX plataforma erabili gendun, hori euskaratzea ere lortu gendun, Gipuzkoako Foru Aldundiko diru laguntza batekin. Eta zein da gaur egungo gure erronka, aurreko mahaiko kideek aipatu duten bezala, hartzailea kontutan aukitzea, beraien beharrak oso espezifikoak direlako, lanean ari den jentea da, eta ez dauka denbora galtzerik. Beraz, asmatu behar dugu, bai gure eredu pedagogikoan, baita modalitatean eta baita hizkuntzan ere. Orduan, eredu pedagogikoari dagokionez, gure hezkuntza eredu propioa daukagu, oso praktikoa da, online izateaz gain aukera daukate ikasteko eta ikasten duten hori aplikatzeko gero bai graduan eta baita proiektuan, baina materia guztietan erabiltzen den metodologia aktiboa da eta ikasketa hori ziurtatzen dugu. Eta metodologia aktiboetatik aparte, lehen aipatu dan abandono ero uste tasa hori ere aipatu nahiko nuke. Gure hezkuntza ereduak ez dakite larrai jarraitzen ditugun ikasleak ero zer, baina gure abandono tasak oso bajuak dira. Harrigarri bajuak dira, hasieratik oso ondo aipatzen zaie nun sartzen diren, oso kontziente dira lanean ari den bitartean, gehiengoa lanean, ez danak, ikasten aritu barko direla, beraz gaueko 10etan etxeko zapatillatan aurrak oberatuta gero lanean eta ikasten jarraitu behar dute, beraz gure erronka hor dago, beraiei guzti hori erraztea.
bai? Eta noski alden guztia euskeraz. Ni aldetik, besterik ez. Eskerrik asko Edurne. Urtza. Bueno, egun guztioi, ni UPV EHUko kampus virtualaren izenean nator, eta eskerrik asko jardunaldi hauetan parte hartzera gonbidatzeagatik. Denbora laburra da, eta zuzenean proposatu dizkiguten bi galderak erantzuten saiatuko naiz. Esan beharra daukat hasieratik, UPV EHU danotak egun bezala aurrez aurreko unibertsitatea dela, eta bide batez oso handia dela. 3 kampusetan banatuta dago, eta 3 kampus horiek EAE-ko 3 herrialdeetan. Hala ere, online hezkuntzare badu eta batez ere internet bidezko plataformak erabilioi ditugu aurrez aurreko eskolen laguntzarako. Hortaz, master eta berezko titulekin hasiz gero, errelako hezkuntza bi eratakoa izan daiteke gure unibertsitatean, online zuzenean edo erdi presentziala. Aurtengo ikasturtean, adibidez, 2016 ikasturtean, online 9 berezko titulu eskaini dira, 2 irakaskuntza teknikoetan, 6 gizarte zientzietan eta 1 humanitateetan. Eta honi beste 6 gehitu behar dizkiogu, erdi presentzialak izan direnak, 2 irakaskuntza teknikoetan, beste 2 osasun arloan eta 2 gizarte zientzietan. Horrez gain, nazioarteko konbenioekin sortzen diren beste master ofizialak ere baditugu, eta hauen artean 4 eskaintzen dira interneteko laguntzarekin, 2 online zuzenean eta beste 2 erdi presentzial, batez ere Hispanoamerikako herrialdeetan. Beraz, orotara gradu ondoko tituletan 19 eskaintzen dira online edo erdi presentzial. Horietatik 3 ditugu euskeraz, hauek dira, hizkuntza plangintza aditua, emakume eta gizon arteko berdintasuna, berdintasun eragileak masterra, eta itzulpengintza eta teknologian aditua. Hala ere, esan beharra dago, gaztelera eskaintzen direnen artean, gehiengo masterretan, azken lanak edo master mailerako lanak euskaraz, ingelesez edo gaztelaniaz egiteko aukera ematen zaiela ikasleei. Nahiz eta masterra bera gazteleraz izan. Bestalde, atal honetan ikasgela virtualen erabilerako datuak ere agertzea ondo legokela uste dugu, eta hauetatik bai graduko eta bai gradu ondoko ikasketetan erabiltzen diren egela edo gela virtual hauen datuak aurkeztuko dizkizuet. Guk egela deitzen diogun ikasgela kopurua, 9.080 da graduan, 1.148 gradu ondokoetan. Hortaz, badauzkagu 10.228 egela hauek, gela virtual hauek. Normalean, gela virtual hauek, ero esango dudan bezala, aurrez aurreko irakaskuntzari lotuak daude, laguntzeko erabiltzen dira. Egela erabiltzen duten irakasle kopurua dira graduan 3.580 irakaslek erabiltzen dute, gradu ondokoetan 1.676, hortaz 5.256 irakaslek erabiltzen dute zerbitzu hau, unibertsitateak ematen digun zerbitzu hau. Eta ikasle kopurua, graduan 37.696 ikaslek erabiltzen dute zerbitzua, eta gradu ondokoetan 2.254 ikaslek barkatu. Hortaz, 40.000 bat ikaslek erabiltzen dute zerbitzua. Hauetatik euskaraz, zehazten ditugunak edo, graduko ikasketei dagokienez, aurrez aurreko irakaskuntzari lotutak edo laguntza emateko ikasgela virtualak 3.815 dira. Mistoak, Bed Learning aipatu duzue olako irakaskuntzari lotuak 14, eta dozentziarik gabeko, baina ikasgela virtualez ematen diren irakasgaiak 26 dira. Guztira 3.815. Guzti honi, eleaniztasun maila altua gehitzea gustatuko litzaiguke. Zeren gela hauetan, euskeraz gain beste 8 hizkuntza ere badaude. Gaztelena, ingelesa, frantsesa, grekomodernoa, galegoa, errusiera, italiera eta alemana. Besteak beste. Eta honek uste dugu ere lagundu egiten diola edo hobetu egiten duela gure eskaintza. Gradu ondoko ikasketi dagokienez euskeraz, aurrez aurrekoei laguntza ematen dieten ikasgela virtual hauek 58 dira, mistoak 9 eta dozentziarik gabekoak 4, Beraz, osotasunean, hizkuntza guztia kontuan hartuta, 3.926 izan ditugu aurten. Baina datu horiek gestiorako, administratzeko eta zerbitzuetako langileen eta ikertzaile irakasleen etengabeko formaziorako, ikerketarako, gestiorako eta bestelako jarduen lehalditarako erabiltzen diren gela virtualei batu egin behar zaizkie. Aipatu dituen azken ekintza hauetarako erabiltzen diren 415 egela dauzkagu, 415 gela virtual dauzkagu,
Honetan, 1.251 irakaslek hartu dute parte, eta 3.402 ikaslek. Kontuan ikinda, hemen ikasleak, hori zerbitzutako pas pertsonala dela, eta baita irakasleak, unibertsitateko irakasleak. Bigarrena galderari dagokionez, zein dira unibertsitatean online paradigman edo emango diren urratsak eta zeintzuk euskaraz. Esan beharra daukat, UPV-eren helburua eskaintza zabaltzea dela, noski, eta eskaintza hau alden enean behintzat euskaraz izan dadila bultzatzea. Adibidetzat, 2016-17ko ikasturterako master eta titulu berezien eskaintza dakarkigu. Ikasturte horretarako, behintzat orain planifikatua dagona, ondorengoa da, master eta berezko tituluetan 12 gehituko zaizkie, 12 ikastaro berri gehituko zaizkie, online eta batez ere online. Hortaz, aurtengoa baino nahiko eskaintza altua hau izango da, eta beste 10 bat presentzial izango dira, erdi presentzial barkatu. Eskaintza horretan gehitasun edo handitasun handiagoa ikusten dugu, eta horretaz gain, eskaintza zabaltzeaz gain, esperimentazio zientziei dagokionez, berezko titulu online eskaintza berri bat ere emango da. Baita ikasketa teknikoetan, bai geoinformazioaren analizian, eta baita bioinformatics gunean edo. Guzti honetaz gain, beste UPV-ek edo EHUk, beste erakundeekin eta unibertsitateekin elkarlanean ere, elkarlanaren ondorioz, masterrak eta berezko ikastaroak edo titulu propioak aterako ditu, atera berri ditu. Batez ere Burdiosoko unibertsitatearekin, EGOarekin, UEUrekin, UNEDekin eta beste batzuekin. Guzti hauen artean, gustatuko litzaiguke UEUk antolatuko jardunaldietan gaudenez gero, elkarlanean eraikitako eta datorren ikasturtean eskainiko diren 2 gradu ondoko eskaintza hau azaltzea, online eskaintza hau. Bata da IKTak eta kompetentzia digitala hezkuntzan, etengabeko formakuntzan eta hizkuntzen irakaskuntzan, bertan bai UEUko eta baita EHUko irakasleak egongo direlarik, eta urraldea eta hizkuntza eragin linguistikoaren ebaluazioa ikastaroa. Bestalde, ezin ahaztu dezaket, UPV-en egiten ari garen, edo UPV-EHUn egiten ari garen muken gaineko apostua. Horretan ere, euskaraz ikastaroak eskaini dira, bai euskaraz eta baita era elebidunean ere, euskaraz eta gazteleraz batez ere. Eta dagoeneko kampus virtualak 2 deialdi egin ditu irakaslei eskainiak mukak egin ahal izateko. Deialdiak oso arrakastatsuak, nahiko arrakastatsuak izan dira, eta, 2000 eta orain dela 4 bat urte sortu zen muke lehen eskaintza, EHUn, baina 2014 deialdiarekin lotuta 5 online ikastaro masibo eta ireki eskaini dira, Miriadak Sekiz plataforman, bat osasun arlokoa, bat ingenieritzakoa, beste bat zientzia esperimentaletakoa eta 2 gizarte zientzietakoak, hauetatik ere pare bat euskaraz izan dira. Eta 2015 urtean 8 ikastaro eskaini dira, eta horietatik 4 dagoeneko egin dira Miriadak Sekizen, eta laster beste 4 eskainiko dira. Bestalde, lehen aipatu den OCW edo Creative Open Courseware, lehen inguruan ere aspaldidanik EHUk eskaintza nahiko zabala egiten du webgunean, eta bertan badaude hainbat irakasgai euskaraz eskaintzen direnak. Bukatzeko, esan beharra daukat, UPV-EHUk badaukala erronka handi bat online eta interneten erabilpenarekin. Hala ere, bidea zabaltzen ari gara eta kampus virtualean uste dut lan nahiko handia egiten ari dela. Denbora uste dut amaitzear egongo dela, así que eskerrik asko berriro ere. Zuri urtza. Eta Alex, jarriko dizut aurkezpena. Bai, mesedez. Egunon guztioi, eta eskerrik asko unibertsitatea gonbidatzeagatik. Eta lehenik eta behin barkatu, baina ingeleraz irakasten dut, urteko egun asko Amerikan ematen ditut, así que euskera nire buruan daukat, baina astiroago joango naz gauza guztiak esplikatzeko. Handaukazu mandoa, Eskerrik asko. Gure unibertsitatea nahiko gutxi dauka euskarazko eskaintzan. Guretzako online prestakuntza ez da kontzeptu berria, badaramagu
15 urte baino gehiago gauzak egiten, baina ez geneukan esebez gure plan estrategikoan. Gure esperientzia online prestakuntzan, batez ere ingeleraz ematen ditugun kurtso guztietan da, gutxi daukagu ingeleraz, baina euskaraz baino gehiago, eta batez ere gazteleraz daukagu egiten ditugun online kurtso guztiak. Baina lan egon garen arloan gure eredu eta metodologian izan da. Eta hori da nire ikuspuntutik, gure ikuspuntutik erronka garrantzitsuena. Eta hori da azalduko dudan gauza garrantzitsuena. Gure aurtengo plan estrategikoan e-campus, gure ardatz estrategikoetan dagoen proiekturik garrantzitsuena da. Egiten ari dugun lana bereziki transformazio digitala bat da. Gure unibertsitatea ez dauka ia esebez euskeraz, ez dauka ia esebez online esparruan, así que gure lehen lana, egiten ari dugun lehen lana, transformazio digital, prozesuen transformazio digital lana izaten ari da. Badaramagu esan dudan bezala, 15 urte, berrikuntza prozesu oso zabal batean, egin ditugu gauza asko, espezialki informazio eta komunikazio teknologian gure irakaskutxetan sartzen, baina esan dudan bezala, ia ez geneukan esebez online esparruan. Así que pasaden urtean, urtarrilan hasi ginen gure e-campus proiektuarekin, eta egin genuen lehen lana, eta hori gure ikuspuntutik da erronkarik garrantzitsuena eta erronkarik zailena online eredu on bat garatzea. Hemen daukagu gure elementurik garrantzitsuenak, gure online prestakuntza ondo egiteko, eta guretzako bi oinarri garrantzitsuak ditugu hau ondo egiteko. Alde batetik oinarri metodologikoak, orain azalduko ditut zeintzuk diren gure aktibitate berezienak, eta beste alde batetik oinarri teknologikoak. Hauek dira gure ikuspuntutik online prestakuntza batean lan egin behar ditugun 3 elementu printzipalak. Lehenik eta behin ikasleen autonomia, ikaskuntza esanguratza izateko, eta 3. puntuan denboraren kudeaketa. Online prestakuntza gauza asko ditu konparatzen badugu gure presentzial ikaskuntzekin. Diferentzia asko daude, eta batez ere Deustuko Unibertsitateko historioan nahiko luzea da, eta badaramagu urte asko presentzial kurtsoak garatzen, eta gure irakasleak nahiko acostumbrados, ohituta daude presentzial kurtsoak egiten, baina horregatik lehen esan dudan bezala, lehen urratsa transformazio digital bat egitea da, eta hori da aldaketa asko egin behar dira gure irakasleen ohituretan. Eta hori horrexegatik gure ikuspuntutik ez da berdina esebez garatzea instituzio berri bat online prestakuntza egiteko, konparatzen badugu gure 150 urtekin badaramagun ikasketekin. Gure erronka printzipala transformazio digitala da, gure irakasleen ohiturak dira, eta batez ere gure diferentziak. Eta zer egiten gaude oraintxe bertan? Batez ere ulertzen, eta hau da puntu garrantzitsu bat, ulertzen zeintzuk diren
informazio eta komunikazio teknologiak bultzatzen duten eta baldintzatzen duten gauzak. Batez ere, material didaktikoak online esparru batean egiteko gauza asko egin behar dira eta aldaketa asko egin behar dira. PDF bat gure online kampusean zabaltzen ez da gure ikuspuntutik soluzioa. Material didaktikoak egokitu behar ditugu, barkatu, egokitu behar ditugu online esparruetan. Eta bestalde batetik, gure irakasleen ohiturak eta nola tutoretxak egin eta nola gure ikasleekin egotea eta gauza guzti horiek beste era batean egin behar dira. Eta berriro hau transformazio digital proiektu bat da. Eta hau da guretzako gure ikuspuntutik nola bultzatu behar den online prestakuntza bat. Guk nahiko ados gaude irakasleen balio printzipala bere tutoretxa, bere akompainamento, bere babesa, bere laguntza ikasleekin, etc. Da bere balio printzipala eta horrexegatik ustea interneten material didaktikoak zabalik, irekita, ez da gure unibertsitateko proiektua printzipala. Guk gure irakasleen balioa, gure irakasleen prestakuntza eta gure irakasleen jakintza balioan jarri nahi dugu bere tutoretxarekin. Así que gure modelua, gure eredua, irakasleen parte hartze principala, nagusia da gure apostua. Así que hori da egiten ari ditugun gauzak, gure irakasleak formatzen, hori erreza zen, formatzen eta gure online eredua esplikatzen. Eta ja bukatzeko. E-kampusetik lan egiten ari dugun beste proiektu printzipal bat kalitate irizpideak dira. Edozein kurtsoa, edozein kurtso edo prestakuntza bat atera baino lehen, ia 50 kalitate irizpideak bete behar dira. Gure irakasleak kurtsoak garatzen dituzte, baina atera baino lehen e-kampusetik kalitate irizpide asko berrikusten ditugu. Eta hau da gure organizazioa, e-kampus fakultate guztiekin lan egiten ari du, e-kampus ez da gure online unibertsitatea, zerbitzu bat da eta horrela balioan jartzen dugu. Egun osoan zehar, gure fakultateekin, gure 6 fakultateekin lan egiten ari gaude, espezialki, bereziki, 3 fakultate dira eskaintza asko garatzen ari dituztenak, alde batetik teologia fakultatea merkatua globala da, zen eta hemen ez dago jende askoz, así que teologia ia bere eskaintza guztia online esparruan dauka, dena gazteleraz, bestalde batetik nire fakultatea, ingenieritza fakultatea, ingeleraz eta gazteleraz dauka eskaintza asko, batez ere Amerika Latinan, eta horrezegatik nago egun askotan hortik, eta bestalde batetik giza eta gizarte zientzia fakultatea. Bertan ere daukagu gauza asko. Eta beste 3 fakultatuak, Deusto Business School,
zuzenbidea eta psikologia eta hezkuntza dira transformazio digital proiektu hori egiten ari dituztenak momentu honetan. Eta hau da gure online prestakuntza eskaintza guztia eta eskerrik asko guztioi. Eta barkatu berriro nire... Lasai, Alex, eskerrik asko. Aukenduko dut, jarriko bestean. Bueno, asko hitz egin duzue zuen eskaintzaz, normala zen, hortarako ere tartea eman nahi genizuen. Bueno, orain eztabaidarako tartea dago, lehen bezala, bueno, ez dut laburpen bat egingo noski, baina, bueno, airera botako ditu galderak, ez dira, nik ez ditut galderak egingo, egia da eta nabaria da, ez? Online paradigman sartzera doaz, edo sartu dira, edo sartu ziren bere momentuan batzuk lehenago besteak baino aurrez aurreko unibertsitateak. Niri burura etortzen zaidana da, ze puntutaraino lehentasunen zerrendan zemagarren haute den online eskaintza hori. Alegia lehentasunen zerrendan hasieran ez badago online eskaintzaren behar horri erantzungo dion proiektu bat sortzeko abia puntuta helburu izan ote daitekeen berez aurrez aurreko unibertsitate bat, bere lehentasun nagusia edo nagusienetakoa ez baldin bada. Aipatu da ere hartzailearen garrantzia, hori aurreko mailan ere atera da. Hemen eskaintza handia dago, garrantzitsua da hartzailearengan fokoa jartzea, alegia ze puntutaraino online dugun eskaintza horrek erantzuten dio profesional edo ardura pertsonalak dituen pertsona bati, ikasi dezake online eskaintza horretan bere erritmora, edo erritmoa unibertsitateak ez hartzen du naiz eta online izan, behar bada hori da gaurko proiektuaren muinetako bat, ez? Azkenean hezkuntza behar berriak hortik datoz, ikaskuntza irakaskuntza prozesuak bizi osorako luzatzen direlako, eta behar bada zein den hartzailea eta online eskaintza horrek hartzaile horri erantzuten ote dion. Eta bestetik, bueno, bombo pixka bat emango diot, aipatu den gradu ondoko bati, batez ere laguntzen didalako lankidetzaren ideia ere balorean jartzen, urtzak aipatu du gradu ondoko berri bat emango duela EHUk, eta esan nahiko nuke gradu ondoko horretan ni ere irakaslea izango naizela, eta ez EHU eta ni bakarrik, baizik eta unibertsitatetik kanpoko irakasle asko eta aditu asko egongo dira. Gradu ondoko horiek dira, adibidez, euren baitan lankidetza erabat naturala bideratzen dutenak, behar bada aurrez aurreko unibertsitateak jabetu gabe, edo gehiegi jabetu gabe, baina euren baitan lankidetza hori egunerokotasunan dagoen balore bada, eta beraz, hor badakit papeltxoa ere badaukazuela, eta oso gradu ondoko interesgarria izango da. Besterik gabe, galdera erantzunen bat balima duzue, badakizue mikroa ezinbestekoa da, Ainoak gerturatuko du, eta badugu tartetxoa lasai galderak egiteko, beraz, animatu. Egunon, eskerrik asko lehenik eta behin zuek emandako azalpen guztiagatik. Uste dut askotan gurean komunitate txikia bagera ere elkarren berri gutxi daukagu eta honelakoak oso baliagarriak izaten dira, benetan garena ezagutzeko. Ikusi dugu, unibertsitate munduan bizi gerenok, denok maila batean edo bestean ari gerala onlineko eskaintzaren gainean lan egiten, unibertsitate guztiak azaldu duzute. Gero Euskal Herrian gauden unibertsitate guztiak esango nuke gaur hemen gaudela, eta bai online eta bai euskaraz eskaini dezaketen unibertso guztia beraz hemen bildua gaude. Hau honela izanik eta azaldu duzuten euskarazko orokorrean, bai aurrez aurrekoan zein online irakaskuntzan eta aurrera begirako apustuetan, zergatik iruditzen zaizue bakoitzean, zeuen unibertsitate bakoitzean, batzuetan bestean baino eskasagoa, baino orokorrean gutxi izatea euskarazko apustua, zergatik iruditzen zaizue dela, eta bestetik nola ikusten duzue ueutik bertatik egiten dugun elkarlanerako apustu, dei, dagoeneko guztiekin maila batean edo bestean hartu emana izan dugun horretan, batzuetan lankidetza estuagoa besteetan baino,
Baina aurrerantzean nola ikusten duzute egitasmo, elkarlanerako egitasmorik ikusten duzute, aurrera emateko, jarraitzeko? Nahi duzuen, zuek nik ez dut gidatuko ordena, nahi duzuen bezala bideratuko. Ni Iruñako Unibertsitatea dela eta hor nik uste dut Euskararen egoerak jarraituko diola kasu hontain online deialdi hortan hizkuntza guztietara zabaldu denez eta kurso presentzialekin gertatu den bezala bere portzentaia nik uste dut mantenduko duela. Ez dakit zein izango den emaitza, baina badaukagu hor irakasle eta ikasle masa edo kupurua eta nik uste dut jarraituko duela. Urtez urte daukagun progresioa nik uste dut interesgarria izan dela 2 grado hoiekin eta ikasgai hoiekin grado guztietan, ikasleak ere erantzuten ari dira, beraz alde horretaik jarraituko dio nik uste dut orain arteko presentzialaren portzentaiari. Eta bestalde, UEUk proposatzen duen ametsa, hemen izugarri polita eta aldi berean ere bai interesgarria. Nik uste dut etorkizuna hementxe da hola hezkuntzarena. Nik baditut 2 seme, ez dakit 10 eta 6 urte eta zalantzak ditut unibertsitatearen papera izango duen papera beraien bizian. Ez nago ziur unibertsitateak eskini behar diena horren garrantzitsua izan behar den. Edota hemen hitz egiten garen norabide honek garrantzi gehiago izan behar duen. Online eta beste modu bateko hezkuntza. Beraz, planteatzeak bakarrik oso interesgarria da, baina nola egin edo nola joango den hori ez dakit, erantzunik ez daukat. Markok esan duenarekin lotuta eta lehen Erramunek esan duenarekin nik bat egiten dut. Asko gustatu zaidan ideia izan da profil profesional bakoitzari, sektore bakoitzari nola erantzun eta hori lankidetzan egitea bagian bai izango da errazagoa, ez? Zerbait online guztiendako berdina egitea, ni printzipioz, baina hemendik, nire iritzi pertsonala zerbait zaila iruditzen zait. Kafe para todos ez da, deno izkogu kafea gustatzen, batzuri sakarinakin, da uda bada bagian sakarina gabe, ez? Baina profil profesional bakoitzak dituen beharrei erantzuteko, sektore ondo zagutzen duen jendearen laguntza eta elkarlan horrekin, bagian bai iz naiteke errazagoa, bai? Ez dut esaten bestea ez denik ametsa eta polita iz naitekenik. Baina asmatu behar da bakoitzak zer behar dituen, bai metodologietan, bai beharretan eta profil horri ondo erantzuteko bidelagunak behar dira, ados nago. Ni ados nago ere beraiek esaten dutenarekin, UPBHUk lankidetzak badauzka, zuk aipatu duzu bezala. Bestalde, uste dut hemen badaudela ezberdintasun batzuk. Badago presentzialari laguntzen dioten beste gela edo herramienta hauek, eta horretan presentzialaren hizkuntzarekin bat doaz. Orduan, hor badago eskaintza euskaraz egiten ari direnei. Eta beste bat da online ikastaroak edo online masterrak edo beste horiek. EHUk badauzka, eta horien artean nik deigarritzat hartuko nituzke muka hauek. Hor badago gidaritza bat, EHUn, eta hor badaude hainbat muk ezagutzen, mundu guztiak ezagutzko dituela, baina online ikastaro masibo eta irekiak dira, mundu mailako mugimendu bat hau, eta hau EHUk badauzka Miriadax X plataforma batean, non euskara ez da hizkuntza ofizial bezala kontsideratzen, badauzka dagoeneko 2-3 muk euskaraz edo era elebidunean eskainiak, euskaraz eta gazteleraz. Bertan, nik parte hartu dut batzuetan, eta adibidez, era elebidunean lantze horretan oso kuriosoa eta oso baliagarri izan zaigu, mundu mailara atera dugu bai gure jakintza eta baita hizkuntza ere, eta mundu mailako milaka pertsonekin, ikastaro hauetan milaka pertsonek hartzen dute parte beraien behar izanen arabera, eta hor ere badago desertizazio edo uste tasa hori lotua, bakoitzak nahi duen bezala eramaten du aurrera ikastaro hau, beraien beharraren arabera, batzuk titulua lortzeko eta beste batzuk ikasteko edo ikusteko, eta hor euskaraz eta gazteleraz, euskaraz eta ingeles eta beste hizkuntza batzuen mailan ipini dugu euskara, eta horren hartu emanak ere egin dira. Orduan uste dut hori erronka polita dela euskararentzako. Uste dut euskara munduratzeko eta unibertsitatea munduratzeko modu bat dela hau. Kontuen ukin da gainera ikastaro mota hauek Creative Commons lizentziarekin sortzen direla, libreak dira, eta doainik, noski.
Orduan uste dut horre ere euskarak potentzia hartu dezakeela. Bueno, me vais a disculpar que me responda en castellano, pero para no perder capacidad expresiva de mi respuesta. Yo respondo un poco por qué no tenemos más oferta en euskera, y es una cuestión de números. A nosotros, me parece bastante obvio decirlo, pero bueno, prefiero dejarlo claro. Nosotros, un curso en euskera, para que nos saliera rentable hacerlo, independientemente de la duración que tuviera o la extensión que tuviera, necesitaríamos 15, 20 alumnos. Eso es muy complicado para nosotros, para nuestro posicionamiento y para cómo el mercado nos reconoce. Por lo tanto, ¿por qué nuestra oferta no es mayor? Pues por una cuestión económica, que no es la conversación que nos gusta tener, pero nosotros vivimos de eso. Entonces, ¿por qué también he dicho que los MOOC no están dentro de nuestra estrategia? Pues básicamente, de nuevo, por una cuestión de números. Un MOOC a nosotros nos cuesta hacerlo entre 60 y 80.000 euros. Es una inversión de marketing. ¿Cuántos alumnos me va a traer luego un máster? Pues pocos, porque hemos hecho esas estrategias de conversión y me trae tan pocos que para eso prefiero gastarme menos cantidad en algo que me traiga más alumnos, ¿no? Entonces, a nosotros nos cuesta todas esas cuestiones, básicamente por una cuestión económica. Entonces, ese es nuestro principal limitante. Y luego, segundo, y no quiero, ahora que tengo más poder de explicarme, hacer la transformación digital de una universidad que tiene 130 años de tradición presencial es muy, muy complicado. Por lo tanto, no es fácil encontrar un profesor o profesora que dé un curso online, que queden contentos a sabiendas de las altas tasas de deserción que existen, etcétera, etcétera. Por lo tanto, es que hay muchos elementos que hacen que la formación online tenga un reto muy grande en Euskal Herria. O sea, es un tema muy, muy complicado. Así que para nosotros es una cuestión económica, no es rentable. Korri gaituko nioke, ez dela bakarrik ikaslea ikusi behar, irakaslea ere. Ikasi behar dugu online eskaintzak zer suposatzen duen irakasle bezala. Behar bada, uste tasa hori ez da inbesterakoa. Nahiz eta zenbaki handia izan, ez da tragedia bat. Behar bada, ikasle horiek ez dituzte ariketak egin, ez dituzte evaluazio, peer-to-peer evaluazioak egin, baina jarraitu dute ikastaroa beraien behar izanak betetzeko. Eta izan daiteke, unibertsitatea hurbiltzea nolabait herrira, gizartera. Bueno, este comentario, de nuevo, disculpadme, pero este comentario es muy bueno porque otro problema que tenemos es justo yo por qué incidía tanto en el valor del profesor en la tutorización online. Porque bajo nuestro punto de vista, los dos principales retos que tiene la formación online, que es la motivación del estudiante y que se sienta bien acompañado, para eso necesitas una dedicación del profesor sustantivamente mayor. Y explicarle a un profesor universitario que va a tener que dedicarse el doble o el triple que hace una asignatura que lleva 15 años haciendo, pues a mí me resulta muy complicado. Por lo tanto, y os estoy contando mis penas, pero son mis penas compartidas, pero por eso digo que es que hay muchas erroncas por encima de la mesa, o sea, esto no es sencillo. Y yo creo que, y termino, tiene que pasar una generación para que esto se estabilice. O sea, en esta transición demográfica entre unas personas predigitales, disculpadme, los que esto es una cuestión de año, y los que hemos nacido en esta era digital, que vemos todo normal y tal. Yo la semana pasada aprendí a usar Snapchat, porque están ahí los alumnos, ¿no? O sea que esas cosas va a costar por lo menos una generación hasta que esto se generalice. Disculpa. Idea interesgarriak ateratzen dira mailan, ez? Lehen aipatu dudan lehentasunen gaia ere badago, ez? Deigarria da nola aurreko mailan Eusko Jaurlaritzatik adierazten zen unibertsitateek bat dituztela baliabideak horretarako, baina gero unibertsitateak hizketan jartzen ditugunean nola, eta behar bada nire kutsu pertsonala dauka komentario honek, baina nola gerian gelditzen den ere aurrez aurreko unibertsitate bat dela, eta bere lehentasuna sekula ez dela izango online eskaintza izatea. Lehentasunetan egon daiteke edo zein kasutan hori ez da bere jardunaren bihotza, ez? Zentzu horretan, berdintzait merkatua edo berdintzait ze irizpideatea diren irakaslegoarena ere deigarria da. Azkenean aurrez aurreko unibertsitateetako irakasleak, ni naiz bat, ohituak gaude aurrez aurreko modalitateetara eta guri sekulako eraldaketa eskatzen digu. Are gehiago, ikerketa ere ez da bideratzen hain zuzen aurrez aurreko unibertsitateetan hainbeste zer diren e-learning modalitateak, eta beraz orduan, uste dut nabari gelditzen ari dela, nire ustetan behintzat, baina hori ere bazen mai honen, ez daukat inongo ardurarik hau esateko, hau ere bazen mai honen helburu bat, ez? Nolabait, balorean jarriz, ez? Aurrez aurreko unibertsitateek egiten duten lana, baina nola
nekez iritsikote garen, Alexek aipatzen zuen generazioa falta dela. Nik ez dakit, 20 urte pasa ira guk bat sortu gabe, beste, ez, galdera da, hainbeste itxon behar dugu. Ez da zuentzako galdera, Zen oroar. Nik egiten dut pixkat animatu klima. Nik baina neuke esatea muga jartzen gabitze aurrez aurreko unibertsitatea eta online unibertsitatea. Nire ustez gaur egun aurrez aurreko unibertsitate bat online eskaintzarik gabe larri ibiliko da. Hartzaileak gero eta anitzauak izango ditugula uste dut. Alde batetik, bai egongo dira igual, gazteak, 18 urteko gazteak, gradu bat guztiz presentziala egin nahi duenak, berak edo bere gurasoak, ez dakit, gurasoak lasaiago egongo dira bai, aurrak kampusera etortzen bada, ziurtatzen badute. Baina gero uste dut, gure eskaintzan gero eta gehiago sartu behar ditugula, ez titulazioak guztiz online, bakarrik, baina bai erdi presentzialak, presentzialitatea daukaten ikasgaietan geroz eta gehiago sartu behar dugula Alexek dioen digitalizazio guzti hori, eta ezin dugu itxaron beste belaunaldi bat etorri arte gure unibertsitatera. Niri oraindik urte asko geratzen zaizkit lan munduan, eta uste dut bere biziko beste erronka badala prestakuntza, langilegoaren prestakuntza. Gu aurten adibidez bai izan dugu erronka bat bai kompetentzia digitaletan formatzea. Eta ez bakarrik irakaslegoa, administrazio eta zerbitzutako langilegoa bai, bestela urrun gauzelako ikasi nahi duten horien beharretatik. Orduan, derrigorrez egon behar gara egunean jantzita kompetentzia digital horietan. Dago, Maite Goñi gure irakasle kompetentzia digitaletan baita, eta egia esan orain arte indizugun saioetan, bai, jenteak ikusten du. Aukera asko ematen dizkigutela kompetentzia digital horiek, tresna digital horiek, bai onlineko titulazioetarako, baina bai presentzialetan eskaintzen ditugun gradu ero beste masterretan bai, txertatu behar diren tresnak eta erramintak direlako. Beraz, onlinea bai, baina nik ez nuke hain garbi bereziko, gu bai izatez unibertsitate presentzial bada, Mondragon Unibertsitatea, baina gure pisu handi bat ere gure onlinea garrantzitsua da, nik asko mimatzen dudan zerbait da. Behar bada oso gaizki azaldu naiz, ez dakit igual nik esan nahi nuena zen, ez dadin nahasketarik egon, noski ulergarria da eta logikoa da, aurrez aurreko unibertsitate batek ere online lerroa eukitzea, arraroa izango zen gaur egun lerro hori ez irekitzea. Nik mahai gainean jartzen nuena hausnarketa zen, aurrez aurreko unibertsitateen esku uzten baldin badugu euskarazko online eskaintza, hezkuntza behar berriei erantzuteko, euskaldunek eta euskal jendarteak egun dituen hezkuntza behar berriei erantzuteko, alegia ez naiz 22 urte arteko ikaslez, baizik eta ari naiz profesionalez, ardura pertsonalak dituztenek eta bestelako beharrak dituztenei hoiek euskarazko online eskaintza bat izan dezaten, nahikoa da aurrez aurrekoek egin dezakezuen ariketa hori, alegia balorean jarriz noski bide hori ere jorratu behar duzuela eta ezinbestekoa dela, zuen bizineraupenerako inkluso, baina horrekin lortzen dugu euskarazko online eskaintza bat benetan garatuko dena bidean eta euskal jendartearen hezkuntza premia berriei erantzuten diena, hori zen pixka bat mahai gainean jartzen duena, barkatu. Galdera zuek egin barretu zuen, Ainhoa, hemen. Kaixo, nik lan egiten dute Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gainera, nire bizitza profesional osoa, bertan garatu da. Orduan, uste dut, orokorrean estrategia hitza erabiltzen dela igual zentzu oso zabalean, eta ez dut bakarrik esan nahi nire erakundeaz. Nik uste dut zeoz estrategikoa denean zure erakundean, bertan zaudenean, nabaritzen duzu. Adibidez, beste esparru estrategikotan sartutan nago urtegin batera, eta benetan nabaritzen dut. Eta online ikastarona ez dut berdin ikusten. Nik uste deskripzio igual, deskribapen ondratuena izan da Marko Induna. Hau da, badaude baliabideak eta ekimen pertsonalak egoten direnean, orduan baliabide horiek horren alde daude eta garatu da hainbat tresna eta,
erreztasun materialak ematen zaizkio bolondrez aurrepausoak egin dituztenentzat. Baina hori ez da estrategia. Hori izan daiteke, pentsatzen ari gara, estrategikoki, gure estrategian sartzea noizbait. Eta hortarako, badakit oso zaila dela, berak ere aipatu du zein den problema nagusia, hau da, badaude inertziak, jendeak egiten ari den moduan ikusten du zein den etekina, eta beste guztia beti izaten da, nolabait ez ezaguna, eta aber zer gertauko dan abenturak edo esperimentuak egiten hasten bagara. Baina estrategikoa izateko nik uste dut jendeak sentitu beharko luke, nolabait oso ondo alineatuta dagola, eta baliabide materialaz gain, egon beharko litzake, igual Alexek esango zuen, endorsement. Izan beharko luke, sentitu beharko luke, baduela hori, euskarria, eta nik esaten dut hori, nabaitzen etelako, adibidez metodologia aktiboen proiektua, nolabait lerro nagusia da, zeo zer egiten badezu bertan, sentitzetzea nolabait baduzula respaldo osoa, baina onlineen asuntuan ez, eta open courseware aipatu da kasu honetan, eta sartzen den moduan, badaude inzentiboak eta hori, baina gutxi gora bere izaten da, guk softwaren izaten duen bezala, shelfware, hau da, jendeak bertan kokatzen du, eta erabiltzen bada ondo, eta bestela ez, eta gero badago nolabait lehiaketa pixka bat, puntuak izateko, kurrikulum egiteko, baina hori ere ez da sartzen lerro estrategikoan, eta beraz oso zaila da hortikan etorkizuna ateratzea, hori da nire iritzia. Eskerrik asko. De nuevo, disculpadme. No puedo estar más de acuerdo con lo que señalas. ¿Cómo has dicho que te llamas? Perdona. No lo he dicho, me llamo Jesús. Jesús, vale. Entonces no era mi cabeza. No puedo estar más de acuerdo. Yo por eso he dicho lo de que o pasa una generación, porque hay una cosa que también supongo que será compartida por todos. ¿Quién fija los planes estratégicos? Lo primero que ha hecho el BBVA para su proyecto de transformación digital es cambiar a toda la cúpula directiva. Por lo tanto, por eso me hacía referencia a la generación. Los planes estratégicos no se hacen solidariamente y conjuntamente dentro del conjunto de la universidad. Entonces, es que también las decisiones las está tomando una generación pues que esto igual no lo compra en el día a día. Y dices, bueno, sí, lo compra uno y luego lo difunde ya, pero vamos a... ¿Cómo generamos los incentivos en las facultades para que esto sea prioritario? Pues que lo diga el mercado. La Facultad de Teología. La Facultad de Teología no le queda otra cosa que reconvertirse a una facultad digital. Entonces hay dos formas, o pasa una generación o dos, el mercado lo dice, porque si no, ¿qué incentivos tiene una facultad que le va muy bien a innovar? Este es el famoso dilema de la innovación. Y esto le pasa a todas las grandes empresas, o sea, esto no es una particularidad del mundo universitario. Todas las grandes empresas que quieren hacer una transformación digital o cambian a la cúpula directiva o es que el mercado les obliga. Por lo tanto, yo creo que no es una singularidad del mundo universitario esto. Así que por eso... Totalmente de acuerdo que es que no es estrategia, efectivamente. Es un tema, pues sí, pues yo lo proyecto aquí como plan estratégico, pero por eso empezó diciendo que nosotros es un plan estratégico de transformación digital de momento. Besterik? Ainhoa, Anate. Eixo honon. Nik galdera badaukat. Esan ezagun, gizarteak aurrera... Bai? Gizarteak aurrera egin duen einean, joan gara nolabait ikaskuntza formaletik ez formalea, baina gaurrun badirudi nagusitzen ari dena eta Markoek aipatu duen bezala dela ikaskuntza informala, ez? Alderdi horretatik, hainbat eta hainbat baliabide ditugu hor zarean zehar. Eta orduan hemen, proiektu estrategikoaz hitz egiten ari garenean, ez dakit, unibertsitateen mailan nola aurreikusten den esan dezagun bilakaera hau, ez? Alde baterik ikusita ikaslea edo nolabait gizakia gero eta autonomago dala ikasprozesuak euren kasa bideratzeko baliabideak izan badituelako, ja nola aurreikusten du hau unibertsitateak bere zeratan, ez? Bere prozesuetan. Ze badirudi, hemen hitz egiten deunean, online eta hitz egiten deunean, berriro ere guaz gotzonek aipatzen zune, ez? Nola egitura itxietara eta nola baitu horre zera bideratuta, ez?
hau bai dela SUPBren izenean, hau nirea, nik uste dut horretan mukak dira bidea. Open kursegoare hor bai dela utzi eta materiala publiko egin nola bait. Baina mukak, ikastaro hauek, badaukate nazioarte mailan oihartzun handia, ez dakit zein izango dan bukaera. Baina berez, bai bultzatzen dute esentzian, gero merkantilizazio prozesu bat egon da, eta orduan hor hasi da esentzia apur bat galtzen, baina esentzian hori bideratzen dute. Ikaskuntza bai formala eta bai informala batera egin nahi izatea. Nahi duenak egin dezala, jarraitu dezala ikastaroa osorik, eta egin dezala aurrera, eta nahi ez duenak egin dezala nahi duen bezala ikasi, nahi duen orduetan, eta batez ere sortzen ikaskuntza sareak, ikasle eta irakasle profesionalen arteko ikaskuntza sareak, eta nik uste dut hori dela bai unibertsitatea gizarteratzeko modu bat, eta baita lifelong learning bizitza osorako ikaskuntza hori, ikaskuntza ez formal hori ere bideratzeko modua. Eta nik uste dut hor bai daukagula erronka bat. Egia da, badagoela ere merkantilizazio horretan zerein plataformak sortu dira, eta badago atzetik dirutza bat, mugitzen dana hortik, eta merkantilizazio horretan sortzen diren zailtasunak. Baina bai uste dut esentziaz, hor badagoela bide bat online ikaskuntza ez formala eta formalarako ere bai, nola bait, lotzen dituena. Eta batez ere materialak libreak direlako. Libreak izan behar direlako, teorikamente. Ni ari naiz, esentziaz, 2008an Siemensek eta bestek azaldu zuten bezala, Kanadako Unibertsitatetik atera zen bezala. Nik uste dut hor badagoela bide bat. Eta ez doala online bestelako unibertsitate edo presentzialen kontra, ez doa, baizik eta batzen dituela. Eta nik uste dut hortik badagoela bide bat. Ez dakit, besteek. Besterik? Ainhoa. Eskerrik asko emandako azalpenengatik oso interesgarri izan da, eta ni galdera bat igual Iratzek esan duen horren arira, ez? Esaten zu, garrantzitsua izango litzatekeela jakitea gure unibertsitateek gaur egun erantzungo lioketen baldineko erronka horri, ez? Eta aipatu dituzu batez ere jendartearen premiak. Badakizkigu zeintzu diran jendartearen premiak, ze hori izan beharko luke bere zabia puntua ezertan hasi aurretik, ez? Eta gero bigarren galdera jartzen zen, burura etorri zaidana da, unibertsitate, UEUko online euskeraz unibertsitate horretan ere irakasleak gu izango ginateke, edo esan edo zu, edo bestea, edo hangoa, baino orain ere berdin ari garenak, ez? Nundik aterako ditugu bestela, ze esan da, ia ondo aipatzen dudan, ze esan da, arazoetako bada irakasleak ez daudela prestatuta. Egongo litzateke horrelako prestakuntza bereziren bat, nundiken aterako lirateke erronka horri aurrera egiteko irakasleak, ez dakit oso ondo hain izen, Galdera zela niretzat. Bai, pixka bat bai, ez, pixka bat ematen du kontrajarri bezala dela, ez, nik ikusten dut gure unibertsitatean adibidez izugarrizko alegina egiten ari dela horretan, ni nabilelako irakasle guztien formakuntzan. Eta orduan hor ere aztertzen da ze beharrak dauden, orduan hor alderdi horretatik guren adibidez erantzuteko moduan gaude, baina nola izango itzateke, nola imaginatzen dezuenik, horrek ematen dit pixka bat. Bi galdera moduan egin dituzu batetik eskariaren edo eskaintzaren kontu hori beharrak zein direnez, guk ikusten duguna da, oain guren paperean sartuko naiz, ikusten duguna da, egia da, eskaintza oparoa dela, baina demora guztian ari gara ikastaro laburrez, gradu ondoko ez, masterrez ez, eta gainera, hoiek presentzialki ere antolatzen dira profesionalentzat. Alegia, lan munduan txertatua dagoen pertsona batek erantzun diezaioke, erritmo horri, inkluso modalitate presentzialean. Gu planteatzen ari garena ez da hainbeste ikastaro labur horietara mugatzen, iruditzen zaigu nolabait gradu mailako ikasketak ere ardura profesionalak eta ardura pertsonalak dituzten pertsonek ikasteko interesa bat dutela, UEUtik bertatik azterketa bat egin zen horretarako eta datuak oso nabariak dira. Eta hori zen pixka bat nik magaian jarri nahi nuena, ez? Azkenean ez dago aukerarik ere profesionala zaren enean eta denbora gutxi eskaintzeko daukazun enean,
gradu bat euskaraz ikasteko eta distantziaren. Nire ustez, hartzailerengan pentsatzen ari garenean, azkenean eskaintza konkretu bat baino hartzailearen ezaugarriak dira, oinarrian daudenak. Eta hezkuntza premia berriak datoz, hartzailearen ezaugarriak eta bere bizitzeko moduak eta ikasteko momentuan noiz den aldatu delako, hori erabakitzeko unean, ez? Alegia, 25 urtetik aurrera ere jarraitu nahi dugulako ikasten. Ordan guk planteatzen duguna da, edo jardunaldia antolatzaren helburua da hain zuzen, jakinik ere eta balorean jarriz, gaur egun euskaraz dagoen eskaintza, ikastaro laburretara, graduondokoetara eta masterretara bideratu daitekena, ze puntutaraino beharrote dugun baita graduak norberaren erritmora eta norberaren neurrira planteatzeko moduan eskaintzaren beharra, ez? Iruditzen zaigu aurrez aurreko unibertsitateak horretara printzipioz ez direla bideratuko, baina hori zen gerora egin behar nien galdera bat, alegia baduzue asmorik gerora online eta euskaraz graduak eskaintzeko baina edozein erritmotan ikasteko moduan, alegia gaur hartzen ditut 2 irakasgai eta hurrengo urtean beste 2, eta gero behar badalatzen zaizki gauzak eta hartuko ditut 4. Alegia UNEDek bete dezakeen papel hori nolabait, baina gaztelaniaz beteko duzue zuek, edo ez dago aurrez aurreko erakunderik horren aldeko apostua egingo duenik. Niretzako batetik dago ezaugarri horietan zentratu behar garela eta hezkuntza beharrak ezaugarri horien arabera ere aztertu behar ditugula. Nola sortu hori, nola erantzun hori, eredu pila bat daude. UOKen eredua da, guk gaur hona ekarriko du, txaintxagundu bat, eredua da hona ekarriko duguna, ez bereziki hori bere osotasunean aplikatzeko proposamena egiten dugulako, baina UOKek ibilbide oso oparoa du, mundu mailako referentzia bat bilakatu da, eta hortaz gauzak oso gaizki ez zituen egingo. UOKen ereduan, adibidez, unibertsitate ezberdinek lankidetzan aritzen dira, eta unibertsitate horietako batzuk, demagun ni deustun irakaslean eta ikerlarian naizen heinean, joan naiteke proiektu berri hontako irakasgai konkretu batzuk ematera, edo tutore lana egitera, azkenean eredu pedagogikoa oso ezberdina delako, eta nire lan orduetan ere sartuta egon daiteke lankidetza hori. Holako adibide asko, eta espero dut Karlesek aipatuko dituela, eta aipatzen ez baditu galdetu, azkenean lankidetza eredu batetatik sortu zen, hori da lehen esan dudan bezala unibertsitateen artean, nik behintzat faltan botatzen dudana, ez gaude ohituak horretara, eta nik uste dut unibertsitateen arteko lankidetza ere ezinbestekoa dela horretarako. Unibertsitate berri honek sortuko balitz, bere helburua ez da irakasle berriak sortzea. Baina, gero Iñakik aipatuko duen bezala ikerlari gazteek eukiko lukete aukera bat hor sartzeko, inkluso unibertsitateek dituzten ikerlari gazteen soberakin horiek ere sartu daitezke. Ahalbidetuko luke, gaur egungo Euskal Unibertsitate sistemak dituen gabezia asko bideratzeko moduko apostu bat izango litzatekelako, ez? Ordan, gu ez gatoz UEUk ez du eredu konkretu bat aipatu nahi, ez da defendatu ere, eredu asko egon daitezke, UOKen arrakasta nabaria da, eta hortaz, eredu arrakastatxu bat ona ekartzea, ikusten genuen oso interesgarria izan zitekela. Ez dakit erantzun dizudan, Bai, ez zan kezka, gehiago zan iratxe, jakiteko esateko ez, eta orduan, jarri dalako auzian edo jarri dalako zalantzan, irakasleen papera eta hoi dena, eta esaten baina nundik atera behar dira, zehongo da, ejertziton nun baitetik azalduko dana, ez berdinek izango gara. Orduan, bata esaten dana igual, bataren hori ere jabetu behar gehala horretaz, esan nahi dut. Bai, noski, baina guk... Eta gero, aipatu duzu indala eta nabarmenak direla emaitzak eta hori komentatu behar duzu edo asma daukezu? Iñakik aipatuko du, nisartu gabe horretan, Karles eta gero Iñaki Alegriak aipatuko du, ordan uste dut hobe dela. Bale, fenomeno, eskerrik asko. Edozein kasutan, erantzuteagatik irakasleriaren transformazioaren garrantzia horri, aste hauetan jardunaldi hau nolabait zabaltzen saiatu garen heinean, idatzi ditugu ere gure iritziak edabideetan eta bar, hor nabarmen utzi nahi izan dugu UEU dagoela, ez dugu egiten proposamen hau guretzat da, ez doa hildo horretatik, baina UEUk aspalditik garatu du online eredua, aspalditik garatu du beste unibertsitateekin elkarlanean, sekulako eskarmentua du horretan, gu geu formatzen gaitu, nik deustutik dauzkadan inertzia guztiak UEUk apurtzen dizkit online eredua azalduz, orduan, horregatik aipatzen nuen lehen, aurrez aurrekoen eskuetan uzten badugu posible da hori ematea orain, urrengo
urte gutxitan, epe laburrean eman daiteke horrelako aldaketa bat horrek suposatzen duen guztiarekin? Edo benetan horri bideratuak dauden bestelako eragileek izan behar dute behar bada protagonismo gehiago eta unibertsitate hauen laguntza behar dute eta administrazioen babesa hori aurrera ateratzeko. Hori zen, lehen aipatzen duena. Beste galdera baterako tartea badu. Eta niri ez egin, Keixo, bueno, belaunaldi berriak direla eta beharrezkoa dela aldaketa bat, teknologia berri guztiak sartzeko eta bat, horrein datorren belaunaldia askoz ere formatuago dagoelako teknologia berri, teknologia berriak ez dira, gaur egungo teknologietan. Ez dakit oso baikorrak garen eurekin. Behin klaseetan zaudela, behin bere eurekin zaudete, bale, Instagram erabiltzen oso ondo dakite, WhatsAppa eta bar, baina gero hori aplikatzeko, ikasteko, ez dakit zein puntura arte adibidez egelak erabiltzen diren ez bakarrik tutoretzak eskatzeko. Horretarako ez duzu behar egela bat, behar duzuna da, email bat eta punto. Ez dakit zein puntura arte benetan gero ikasleek erabiltzen dituzten bide hauek gauzak egiteko online. Ez dakit zein puntura arte, zeren besteko kontu bat da, behin ikasketa maila bat daukazuela, adibidez, behin titulo bat daukazuela, kuriositateagatik edo beste behar batzuengatik ikasten sartzen zarelean. Behin elan bat daukazu, baina zure lanen ikusten duzu edo kuriositatutzagatik beste gauza bat ikasi nahi duzula. Adibidez, nik matematikak ikasi nahiko nituzke, biologoa naiz, baina matematikak ikasi nahiko nituzke beharrezkoa dudalako nire lanean. Baina ez dut modu formal batean ikasi nahi. Ez nahi izkun nahi unibertsitatera, ikastera, ordutegi batek, emeziketan bakarrik nire kontuak ikasteko. Eta nik bai erabiliko nituzkela, baina ez dakit titulo bat behar duenarentzat erabiliko lituzkeen lanabez hauek, modu hain sendoan, hain intentzioan, ematen dituen aukera guztiak erabilita. Eta zuek, aipatzen dituzu, adibidez, Markok esan digu, berak bai egiten dutela guzak, baina ez dakit zein puntura arte ikaslek parte hartzen duten edo asko egon bezaren zirikatzen parte hartzeko. Ez dakit ohituta gauren parte hartzera, zer azken finean, eredu honek eskatzen duena da parte hartzea. Zeren berriro ere modu onlinean pasiboak izateko, horretarako ez dugu bide guzti hau egiten. Bezik eta egiten dugu, baita ere eredua aldatzeko, baina ez dakit zein puntura arte inertzen gatik, baina ez inertzia unibertsitateagatik, baizik eta hezkuntzatik datorren inertziagatik gehi garen hori egiteko. Hori zen nire narketa bakarrik. Berantzungo dut, egia da, ikasleek ere inertzia hori daukate. Hasieran klasera joaten dira, itxuitea, kontatu behar diezuna eta pasibo egotea. Kostatzen zaie konturatzea bi ordu horietako lana prestatu dudala eta berdin zait WhatsAppin egoten bazadete, gaurko lana hau da eta kostatzen zai bai. Inertzia dago. Eta zer gehiago esan behar nuen. Bestalde, oso interesgarria iruditu zait esan duzuna. Biologia egin duzu, baina matematika gusten zaizu. Nela aste batzuk aurkitu nintzen nire buruari ikaslei esaten. Uste dut gaur egun bazuden kezkatuta kurrikuluman izatea gradua, tituloa, ez dakiz zer, gaur berri txar bat esan behar dizuet. Gaur egun titula izatea ez da horren garrantzitsua da, baina ez horren beste. Gure kasuan bazan, orain gutxiago, kurrikulun elegante bat izan ziteken bauka titulu hau, eta gustatu zait beste hau, eta nire alde beste hau prestatu naiz horrelaxe. Eta taldeko ikasle alferrenari, berak ere esaten du, ni alferra naiz, esan nion ekaitz, daukagu zerbait gustatzen zaiguna, zer gustatzen zaizu zuri. Nire eta da mekanikoa, eta nahi kotxearen elektronika gustatzen zait. Eta esan nion, hori gustatzen zaizu, hori lotuta dago robotikarekin, aritu ginen gauzak bilatzen, eta esan nion, zergatik ez saiatu titulua bateratzen ekaitz, helburua 5 ateratzea, eta zergatik ez bertan aurkitu genituen kurso online batzuk, robotikakoak, eta geratu zen txundituta eta ditzen helburuak eta guzti atera zituen. Horrek zabaltzen du beste egoera bat, alde batetik presentziala titulua, baina gero ez horren formalak diren prestakuntza hori, matematika ikasteko zuk, ekaitzek beste hori ikasteko, beste egoera badanik ere bai, despliegue de servicios, masterreko ikasgaia prestatzeko,
banakien PHP eta programazio zerbait, baina prestatu beharko nuen aplikazio web egiteko, desplieg ez dakit zer, prestatu beharko dut. Eta aurkitu nintzen, ikasgai hori prestatzen ez liburutatik, ez muketik, baizik eta eredu ekonomiko berria, erregistratu nintzen portal batean daudela mikrokursoak, mikromuk ez beste konzeptu batera interesgarria, eta bazeukatenan barnean bere bideak, ez dakiz kompetentziak hartzeko, eta registroa ordaintzen duzu hilabetero $85, eta ikusten duzu nahi duzuna. Nahi duzunean, bukatu duzunean, izten duzu registroa, eta kasi desiatzen dago urrengo artean erakusteko ikasgai hau berritzeko. Beste hilabete batean erregistratzeko eta berritzeko nire edukiak. Beste eredu bat zabaltzen du horrek. Ez da MOOC, ez da mikromuk eta registro gainera ordintzen duzu, baina kalitateko honezko online ikaskuntza. Eta hemen ere esan da, euskaraz, txikia gara eta baina kalitatezko gauzak eginda badaude aukerak. Zimaz hori nahi nuen esatea. Ikasleen prestakuntzari begira egia da belaunaldi berri badala, ez daukala zer ikusirik. Lehen ematen gendun prestakuntza adibidez, nigo gogoratzen naiz 2001-2002ko urteetan 4 ordutako saio presentzialak eskaintzen genien online ikasi behar zutenei. Artxibo bat e-mailera erantzten erakusten genien. Gaur egun ez dauka zer ikusirik, baina bai lagundu behar diegu bai, baliabideekin, bideotutorialekin, egunero erabiltzen dituzten tresnak ez direlako adibidez, aurkezpen bat online defendatu behar duetenean, edo bideo batei ahotsa zertu behar diotenean, edo zerbait txukuna egiteko bai lagundu behar zaie. Gauzak aldatu dira, baina egunerokotasunean ez dituzten erabiltzen tresna horietan bai baliabide horrek behar dituzte. Bestela oso txintxoak eta jatorrak zarete, eta justu 11:04 denean kafe hartuko dugu. Hori egingo dugu? Bai, segundu bat, esango dizuet, denok batera kafea hartzeko, baldin eta gogori baldin baduzu ebintzat, elkarrezketaren bat izateko karabanserai tabernan eskainiko dela, bai, aretotik irten eta plazan zuzen, eskina egiten duena, 30 minutuko tartea izango dugu, eta gero Karlesekin hasiko gara, beraz eskertuko genuke puntualitatea. Eta gogoratu baita itzulpengintza zerbitzua egongo dela gero, nortasuna agiria utzi beharko da katalanetik itzulpena nahi bali maduzue, eta ala bali bada presteuki. Eskerrik asko eta gero arte.